Bai ernai bai aintzinaren aldetik beti nahikeri hori izan da, harreman nazionalak ukatea eta harreman nazional horiek garatzea. Horrek suposatzen du aldebikoak eramaten ditugula, harreman hori gure artean estua dela, eta alden eginean, alden aldi guztiz, bide gurutzeak atxemango ditugula. Bide gurutze hau da adibidez gaur ematen den burutakzioen topaketa. Bai, azkenan hitz joko bat da, ez? Buru eta akzio, ez? Pixkate buruari eragin, hausnartu, eztabaidatu, ekarpenak gure artean egin, eta gero akziora pasatzeko momentua dela ere bai iragarri, ez? Eta azken fina, praktikan jartzeko aitzakia hori da akzio horren bitartez esan nahi zen. Lantzen den ardatz nagusi bada ere bai, formatzea, gaur formatzea, eta praktikotasunez kalean eragin ahal izatea eta zinezko alternatibak eraiki ahal izatea. Berri egunari begira ere bai, pixka gazte ekarpena egin nahian garrantzitsua ikusten genuen Nafarroan bertan egitearena, eta hori dela eta altsasun dugu aurtengo topaketa hauek. Lekua erosi eta txartelo hortan izango dute kode bat. Kode hori sartu beharko da burutakzioaren webguneko sarreren sailean, eta hortik aukeratzen ahalko dituzte hainbat tailer, hainbat praktika edo saio teoriko edo nahi dutena. Desobedientzian inguruko eztabaidari hasiera emango genioke, ikusi dugulako Euskal Herrian azken aldi honetan koiuntura soziopolitikoaren eraginez edo dena delakoa sortu dela desobedientzian sakontzeko asmo bat eta pixkat gure jarrera desobediente hori praktikan jartzeko asmoa, baina batzutan hutsuneak egon direla ere bai nola egin hori, ez? Orduan, pixkat eztabaida horrekin hasiera emango genioke eta gero ja tailer desberdinen bitartez goizetan jendeak hartuko luke parte eta hor tailerrak esatearren bai izango dira mikropolitika eta hor pixkate botere harremana saihesteko aukerak zabalduko lirateke, gero bestetik marketing gerrilla edo pixkate eguneroko horretan desnormalizazio goera bat nola bilatu izango litzakeena. Esaten dugunean kode hori erregistratzekarakoan jendeak egin dezala, bestela ez da lantalde batean ere erregistratu egongo eta horre desorekak eman daitezke lantaldeak berak egiterako orduan.